Banandurik urte asko pasa ondoren bikote berria daukat azken urtebetean. Eta 10 urteko aurrari bere nola aurkeztu, haren bizitza nola sartu, buelta asko ematen ari natzaio. Alik eta modu naturalenean egin nahiko nuke. Jakinik berak beraita duela eta harreman estua duela. Ze gauza eduki beharko nituzke kontuan prozesu honetan. Banandu ondoren, bizitzan, bikote berri bat agertzea, aukera berri bat da eta zein ederra. Aurrari ere digeritzi prozesua zaindu nahi izatea. Garrantzitsua iruditzen zait, diozu moduan, aita duela aitortzea. Aitarekin harreman estu izatea gaina, lagungarri izan daiteke. Oain, ez da beharrezkoa dena berehala azaltzea, baina ezkutatzeak ziurgabetasuna sor dezake. Aurrak sumatzen dute zerbait berria dagoela. Eta beraz, garrantzitsua da naturaltasunez asaltzen joatea, presari gabe. Hasieran, pertsona berezi bat ezagutzen ari zarela azaltzen joan zaitezke, harekin oso gustura egoten zarela eta zerbait berezia sentitzen duzula. Ondoren, ez dago aurkezpen ofizial bat egin beharrik, baino elkarren inguruan egoteak, espazio lasaiak sortuz, elkarrekin zerbait divertigarria egitea ere bila daiteke. Presioa izan dezakegu, ea ondo erortzen zaion, onartzen duen, bariteke lehen erreakzioak zalantzazkoak edo hotzak izatea. Eta hau ere normala da. Lehentasunaren edo lehiaren ideia etortzen zaie burura, naiz eta zu etzarren horretan ari. Beraz, ez saiatu bere emozioak konpontzen edo aldatzen. Argitu zure lagun berezi edo bikotekidea dela, eta aitak eta amak elkarrekin guraso izaten jarraituko dezuela. Ez da torrela bere aita ordezkatzera. Eta, ondoren baimendu bere ritmoan, ardezan, ze batzuei gehiago gustatzen zaie. Semeak aita maitatzea eta harekin harreman estua edukitzea ez da oztopo zure bikotekidea ezagutzeko. Aurrek gaitasun handia dute, hainbat harreman eta figura dagokien lekura eramateko, baldin eta denboraz, argitasunez eta segurtasunez lagunduta baldin badaude.